Egia esan, Deustoko onarpen gutuna iritsi izan momentutik nire etxera hasi zian pixka bat nire kezkak eta zalantzak, ez? Azken finean, karrerarekin asmatuko nuen, edo irakasleak nola izango ziren, eta, gelan sartu nintzen momentutik urduritasun horiek pixkanaka, desagertzen jun ziren, ez? Azken finean, konturatu nintzen, nik ideia bat nekan unibertsitatea, pixka bat hotza izango zela, ez? Azkenean errespetua emate zidan hitz horrek eta konturatu nintzen irakasleak ikaslekiko gertutasun asko zutela, ez? Eta beti laguntzeko prest daudela. Eta horrek egia esan lasaitasun asko eman zian. Egia da, lehenengo urtean pixka bat irakasgaiak orokorragoak izan zirela eta pixka kostatu zitzaiten ere burua gizarte langile bezala ikustea. Baina urteak pasa ala, irakasgai horiek juntzenen pixkanaka zehazten ez, gizarte lanaren printzipioak eta funtzioak eta horiek definitzen joan ginen eta pixkanaka junitzen nire burua pixka bat ikusten gizarte langile bezala. Eta, batez ere praktikekin ikusi nun, azkenean konturatu nintzen, nire trebetasunak eta nire ahuleziak nola ziren, ez? Praktikak egin nituen bai Argentinan, eta baita Donostian ere aukera izan nuen egiteko, urkoan, eta oso pozik, oso esperientzia polita izan zen. Gero karrerarengatik beste puntu bat aipatzeko, esan nahiko nuke gizarte, gradu honek emate dizula aukera gizarte lana zientifikoki ezagutzeko, ez? Azken finean askotan gizarte lana arte bat bezala kontsideratzen da eta azten gera bere puntu zientifiko hortaz, ez? Eta nik uste oso garrantzitsua direla egin diren ikerketa guztiak eta oraindik egiten ari diren ikerketa guztiak eta orduan alde zientifiko hori kontutan hartu behar da eta gradu amaierako proiektuak aukera hori ematen dizu. Eta nire urte hauek hori izan dira, gero bai egin nuen master bat interbentzio eta mediazio familiarrekoa eta hori bukatzear negoela hasi nintzen atsegin lanean, etxe bizitza zerbitzuetan eta hor daramat urtebete zoriontsu bat, egia esan talde oso jatorrarekin eta ikasitakoa aplikatzen saiatzen naiz, baina beti ere inguruan dazkaten profesionaletatik ikasten saiatzen naiz, ez? Eta bai aipatu nahi dut, azkenean taldean lan egiten jakitea oso garrantzitsua dela, ez? Beti nik pentsatzen nuen, ez? Graduan azken finean taldeeko lan asko daude eta pentsatzen nuen zergaitik hainbeste taldeko lan, ez? Azkenean gelditzeko zailtasuna genezkalako, baina hain konturatzen naiz benetan garrantzitsua dela, ez? Taldean lan egiten jakitea, beste profesionalekin koordinatzea, ez? Eta oso garrantzitsua dela. Guk azken finean gure lanean etxe bizitza zerbitzutatik gurekin biziren pertsonen bizi kalitatea hobetzen saiatzen gera, beti beraien desioak errespetatzen saiatuz, baina beti koordinazio lan bat eginez, ez? Beste profesional, pertsona eta erakundeekin.